Egunon Sevillatik. Hementxe Kartujako futbol zelaian jokatuko du Osasunak bere Espainiako Kopako bigarren finala eta aukera historikoa dauka lehen titulu garrantzitsua irabazteko. Gaueko 10etan hasiko da partida eta gorritxoen aurkaria Real Madrid izango da. Jagoba Arrasate teknikariak atzo argi utzi zituen zeintzuk izan daitezkeen Osasunak finala irabazteko gakoak. Bere taldeak ohiko jokua egin behar du, bera izan. Eta horrekin batera detaile txikiak zaindu eta Real Madrilen lerroarteko jokoa estu hartu. Izan ere, talde zuriak min asko egiten du halako jokaldietan. Dena prest dago eta zaleen ahotsa eta erima baita ere 20.500 zale gorritxo ariko baitira Jagoba Arrasataren taldea auspotzen, zelaian. Kanpoan berriz beste milaka. Asko izan baitira asteburu honetan ona etorri direnak taldeari animoak ematera. Dena prest da, gaueko 10etan da hitzordua.